1, 2 eta 3. Kaixo egunon, ongi etorri Iturburuko Lauze gelara. Ni Unai naiz, 10 urte ditut eta Ibarren bizi naiz. Ni gaur uraren soinuak eskulana pausoka nola egin erakutsiko dizuet. Materiala. Uneko bi tubo edo sukaldeko papelaren tubo bat beharko dugu. Koloretako zinta, iron flisa eta area edo arroza. Lehenengo tuboa hartuko dugu eta jostorratzak ipiniko dizkiogu. Ondoren, papel zintekin apainduko dugu. Kasu honetan eginda dago. Eta gero, aldeak kartoi gogorrarekin tapatuko ditugu. Bat orain diokanez, lehenengo beste aldetik area botako diogu. Eta gero, aldea tapatuko dugu. Azkenik, iron flisa ipiniko diogu. Eta hau aterako da. Mugitzen baduzue uraren soinua egingo du. Eta nahi baduzue etxean ere probatu. Oso polita ateratzen da. Aio pelaio.